Epe motzean Europan gehien haziko den ekonomia berriro ere Alemaniakoa izango dela ikusten du ekonomia lankidetza eta garapenerako erakundeak. Lehenengo 3 hilekoan 2,3 eta aurrengoan 2,6 egingo du gora. Frantziako ekonomiak atzera egingo du oraingoan, baina apiriletik ekainera hazi egingo da puntu erdi. Kontuan izan da Euskal Autonomia Erkidegoko esportazioen ia herenak bi herrialdeotara doazela, datu hau itxaropentsua da geure ekonomiarentzat. Kanpora saldutako produktuen beste parte importante bat Britainian dira eta Estatu Batuetara doa, 6,5 bietan. Bi ekonomia hauetan ere hazkundeak izango dira eta horrek ere lagundu egin lezake euskal ekonomia hitzartzen. Ekonomia lankidetzarako erakundeen arabera, Brasil, India eta Txina bezalako potentzia berrien jarduerak bultzatu egingo du munduko ekonomia. Eta azpimarratzen du, Greziak, Irlandak, Italiak, Portugalek eta Estatu Espainiarrak oinarri sendoak finkatu dituztela egindako reformen bidez eta horregatik lehiakortasun ekonomikoa berreskuratu eta enplegua sortzeko aukera izango dutela.